Egunon guztioi, espero dut ongi zaretela, gaurkoan nik aurkezko sixpacka, ez dugu denborari galtzeko, goazen! Euripean eginda Baionan maiatzaren leheneko manifestaldia. Bizitzen prekarizazio orokor eta antolatuaren kontra aberastasunen banaketa justuaren alde eginda Langileen nazioarteko eguneko manifa intersindikala. Elkarte ezberdinek transfobiaren aurkako mobilizazio bat antolatu dute igande eguerdian Baionan herriko etxe aurrean. Munduan geroz eta presentzia gehiago duen transfobia salatzeko eginen da elkarretaratzea. Pasen gaskoi hizkuntzaren aldeko lasterketa Euskal Herrira iritsiko da bihar. Korrikaren bertsio gaskoia Ozaraine herri bareita herritik pasako da Euskal eta gaskoi nortasunak partekatzen dituen siberutar herritik. Astelenean Sánchez Espainiar lehen ministroak bere postuan segituko duela iragarri du erabakia hartzeko egun batzuk hartu ondoren. Prentsaren galderari gabeko zuzeneko emisio baten bidez pasarazi du mezua. Jose Mujikak Uruguaiko presidente ohiak minbizia duela jakinarazi du aste honetan. Duen gaixotasun immunologikoarekin minbizia tratatzea oso zaila izanen dela ere iragarri du. Bizitza ederra dela deklaratu eta heriotzari beldurrik ez diola ere esan du. Errekor berri bat bukatzeko aspaldiko partez. Abuakar ta 3 natura kontserbazio ikasle ganatarrak 1123 zuhaitz besarkatu ditu ordu batez. Errekor hau ingurunearen kontserbazioaren inguruan sentsibilizatzeko egin du. Mil esker guztioi sixpacka segitzeagatik heldu den astean ikusiko dugu berriz elkar bitartean txintxo ibili, ongi izan eta laster arte.